Bueno, eta bideo honetan, laugarren atasa azalduko dizuet. Orduan, beti bezala sartzen gara gure modelgunean. Vale, nik hemen daukat, vale. Jaten naiz lehenengo modulora. Eta hortxe, laugarren atasa. Baliabideen egokitxapena. Vale, sartzen naiz, eta zer eskatzen da honetan? Alde batetik ikasegoera bat sortzea, hau da, programazio didaktiko bat, eta gero etiketatxe txantiloa betetzea. Etiketatxe txantiloa da, hori etorkizunean zeo zer registratzeko edo lizentzia izateko, copyrighten movida hori izateko, jarri beharreko gauzatxo bat, gero ikusiko dugu, bale, zer den. Kasu honetan ez dugu ezer jarri behar gure ikasegoeran, baina bosgarren atasan bai. Baina, bueno, azalduko dizuet, bale? Orduan, lehenbizi, joaten gara gure baliabidetara. Eta hortxe daukazue, edo gure hezkuntzako ikasegoera egiteko txantiloia, edo lehen hezkuntza ikasegoera egiteko txantiloia. Nik deskargatu egin dut, eta hauze da, bale? Agertzen dena. Orduan da, hori. Nik komendatzen dizuet, klasean bideratutako ikasegoera bat aurrera eramatea. Eta, hortxe dituzue implikaturiko ikasgaiak, saio kopurua, testu ingurua zein den, abia puntua, Eta hemen, ebaluazio irizpideetan, ze jarri behar duzue, kurrikulum berrian pasatu dizkiguten ebaluazio irizpidea, batzuk jartzen dituzue, eta listo. Eta horraino arte bakarrik ailegatu behar zarete. Nik guztia egin dut, baina hau da bigarren modulorako. Beraz, momentuz, onaino ailegatxarekin nahikotxo. Vale, eta irakutsiko dizuet nik adibidez egin dudana, bale? Hau da nire markatu. Hau da nire ikasegoera. Nik egin dut nire programatutako ikasegoera bat, eta, ebaluazio irizpidea jarri ditut, eta listo, nire gehiago jarri ditut, baina hau momentuz ez da egin behar. Nahi baduzue, baina ez dut eskatzen berez. Eta ikusten duzuenik nire orrialdearen oinean jarri dudan lizentzia hori edo, hori da supuestamente egin behar dena urrengo atasan. Gero azalduko urrengo bidean azalduko dizu edala nola egiten den, bale? Orduan, lehenbizi joaten naiz, hau da, zuen ikasegoera entregatu behar duzu, hori da lehenengo gauza, bale? Eta bigarren gauza, hemen baliabideetan ere daukazue txantiloi deskargarria. Bale? Eta ikusten duzu ikasegoeraren etiketatxe txantiloia. Pues hemen aukeratu behar duzue, izenburua egilea, zuen ikasegoeraren izenburua, nork egin duen, ikastetxea, zikloa, eta ikasgaiak, eta zein hizkuntzetan. Eta hemen, ikusten duzue, ze etiketa mota aukeratu duzuen, nik adibidez, zein den jakiteko, zein nahi duzuen jakiteko, hemen duzue, ze motak dauden, bale? Nik adibidez, hau aukeratuko dut. CC, BY, NC, ND. Esan nahi duela, hori baliabideen erabila baimentzen dudala, baina ezin da baliabideen modifikatu eta komertzializatu gabe. Hori da nik aukeratu dudana, bale? Urrengo atasan azalduko dizuet nola eskegi aldezakegun. Edo, hobeto esan da jarriko dizuet bideo bat non oso ondo azaltzen den, bale? Eta laugarren atasan, hori da entregatu behar dena, nahiko erraz.